Kaixo guztioi, gaurkoan EH Bilduko koordinatzaile nagusi Arnaldo Otegi dugu gurekin hemen 11 telebistan. Arnaldo Otegi, ongi etorri. Mila esker. Aste intensoak izan ditugu, Madrilera begira egondako asteak izan dira, definitiboki inbestidura gauzatu da. Zer espero liteke, Sánchezek eta Iglesiasek gidatze duten gobernu berriaren inguruan? Bueno, nik uste dut, lehenik eta behin, bi erreflexio ingo nituzke, ez? Bata zuk esan duzun hori, ez? Bata da, herri hau berriz ere Madrileri begira jarri dugula, eta nik uste dut horrek oreka bat behar duela, eta dela nolabait ere agenda nazional propio bat garatzea hemen, zen eta bestela ematen du beti ere Madrileko madarikazio, beninkazioaren zai gaudela, ez? Bigarrenik, guk uste dugu nolabait ere norbaitek jarraitu baldin badu inbestidura saioa oso argi ikusi dula ezker independentistak aspaldion esaten duena egiaztatu egin dela, ez? Eta da, bueno, alde batetik kontrarreformaren behar hori oso agerian gelditu da, eta gainera azaldu dute zein dan bere programa, Kintorraren atxiloketa, 155 ilegalizazioak eta berriz ere atzera begira, eta horren parean gure ustez badago gobernu bat inor gutxi pentsatzen zuen osatuko zena, nolabait ere estatu logikaren aurkakoa dela, eta, bueno, azkenean lortu duena, besteak beste gure abstentzioarekin osatzea. Guk lehenengo momentutik gauza bat esan dugu, eta da, ez du bakarrik behar osatzea, behar du agenda demokratizatzaile bat. Eta guk horretan azpimarra egingo dugu 3 alorretan, bata da presoen gaietan eta politika penitentziarioan, bigarrena da eskubide sozial eta askatasun demokratikoen berritzuleran, eta hirugarrena da eztabaida bat baldin badago eta egon behar baldin bada legislatura honetan, besteak beste da autodeterminazioa eta plurinazionalitatea. Printzipioz, horren inguruan hitz egiteko, besteak beste, Espainiako gobernuak eta Kataluniako gobernuak maila osatuko dute, PSOEk eta RCek lortutako akordioaren ostean. Zer espero liteke mai hortaz? Eszeptizismoa aipatzen zuen EH Bilduk inbestidura aurreko egunetan, galdeketaren hautzia mai gainean ere dago. Zer espero liteke? Nik uste dut, guk badaukagula esperientzia bat negoziazioetan aspaldikoaz. Eta orduan, eszeptizismoa zergaiti da. Guk ez dugulako uste daudenik baldintzarik estaduan, nolabait ere estaduak onartzeko, estadu hori plurinazionala dela eta erabakitzeko eskubidearen jabe garela nazio zaharrak, euskaldunak, katalanak eta bar. Hori pentsatzea nire ustez naif pixka bat izatea da. Baina bai egia da, mai horretan lehen urrats bat eman dela. Eta urratsa da, bueno, gatazka politikoa dela onartu du Sánchezek, eta gatazka politikoak termino politikoetan konpontzen direla, ez? Bueno, hori bada urrats bat. Orduan, partida hori nire ustez jokatu behar da. Jokatu beharko litzateke herri bezala, ez alderdi bezala. Orduan, nik uste dut hor, mai horretan badaudela bi gai, baina horiek beraiek erabaki beharko dute, eta guk ere gauza bera eskatu beharko genuke. Eta da, mai horretan eta mai horren agenda zen izan beharko litzateke. Nire ustez, presoen afera alde batetik, eta hori jarriko dute mai gainean katalanek, eta bigarrena autodeterminazio eskubidea da konsulta paktatu bat. Eta ikusiko dugu zenbateraino ematen du. Arrisku bat ere badu, eta da, mai horiek publikoak direnean, eta baldintza publikoki jartzen direnean gauzak normalen ez dute funtzionatzen. Orduan, nik suposatzen dut guzti hori ja kontuan eukiko dutela, baina gaitzat urratsa da onartzea atazka politikoa dagoela. Bitartean hemen beste batzuk kompetentzi buruz hitz egiten ari dira. Hori da txarrena. Halako egoera historiko batean, momentu historiko batean, katalanek mai batean autodeterminazio buruz hitz egin dutenean, gu zertaz hitz egingo dugu. Hori da gure galdera. Bai, inbestidura saioarekin bukatzeko, larun batean Mertxeizpuruak hitz hartu zuenean, larun batean ezbarkatu joandean, nabarmenki ikusi zen eskuin muturra eta eskuinaren jarrera oldarkor hori. Honek bi ertz ditu, ez? Batetik erakusten duelako zenolako tonua izango duen gobernu berriaren oposizioak, eta bestetik ez dakit jarrera horrek ez duen jokatuko nolabait esatearren pegamento gisa. Nolabait gobernu hori ahalbidetu duten indarren artean. Afera da, momentu honetan, guk egiten genuen irakurketan pentsatzen genuen estadu horrek bizi duen krisi estrukturalarekin logikona izan behar zela estadu itun bat egitea.
eta bere garaian transizioan egin zuten bezala, ez? Baina, bueno, hori ez da suertatu zorionez. Baina egia da baita ere, eskuina eta eskuin muturra gauza bera direnez, adierazpenetan eta diskursoetan, halako jarreretan egoteak, alderdi sozialistari ere margen gutxi uzten diola. Eta orduan ez dago alternatibarik. Baina horrek ez du esan nahi segurazki legislatura aurrera doan einean ez direla egongo halako saiakerak. Nik entzuten dudanean gaur Pablo Casado esaten moderazioari erreparatu behar diogu eta bar, segurazki hemen badago faktore bat legislatura ere nolabait ere determinatuko dula eta da. Eskubian ze hildo inposatuko da. Voxekin lehiatzea, ero nolabait ere eskubi horrek beste posizio batetara jutea. Eta horrek ere markatuko du legislatura zetek eta eskubiak PP kasu honetan posible baldin badu biraje hori egitea, horrek ahalbideratuko luke PSOErekin estadu itunak egitea. Guzti hori dago mahai gainean, eta nik uste dut guk kontziente izan behar gara horretaz, eta guk badaukagula posizio determinante bat momentu honetan Madriden, eta gure agenda, euskal agenda, nolabait ere indartzeko eta aurrera eramateko aukera badaukagu ez. Eta horrek determinatuko du, ia 2011an hasitako zikloa, nolabait bukatu edo puntuta parte bat jartzen duen, edo aipatu bezala legislaturaren baitan nolabaiteko estatu krisi hori ohiko bideetatik bideratzen den. Hori da, berriz ere gaude nolabait ere, askotan esaten dugu momentu historiko batean, ez? Baina nik uste dut gauza asko aldatu daitezkela. Ez dugu iraultzarik espero, baina besteak beste, nik uste dut Euskal Herria Bilduk harreman normalizatu bat eta trataera normalizatu bat lortzean, bai Podemosekin, bai PSOErekin eta barrarekin, gauza batzuk ixten dituela. Garbi dago guretzat zikloa ixteko presoen gaiari eta refuxiatuen gaiari eta deportatuen gaiari eman bertzaile temide integral bat. Eta guretzat hori lehentasun bat izango da. Guretzat ere asko azpimarratzeko izango da egon diren murrizketa sozialetan eta bar, ze motatako jarrera ukitzen dan. Ta nik uste legislatura hau nahiko defisibo izango dela ikusteko datozen urteetan estaduan nundi jungo den, ez? Badakigu eskubiak gutxienez investidura saioan plantatu zuen izan zela kontrarreforma autoritario bat, ikusiko dugu beste gobernu honek gure babesarekin, ero gure abstentzioarekin, ero dena delakoarekin, ze motatako ibilbidea egiten duen, ez? Eta nik uste dut interesgarria oso izango dela datozen urteetan gertatuko dena. 2011 aipatu dugu, urte horretan bertan iragarri zuen etak bere jardun armatuaren behin betiko etena, horrekin batera aipatu duzu presoen eta erbesteratuen auzia mahai gainean egon behar duela, badirelako gainera gaur-gaurkoz hartu daitezken neurri zehatzak gaixo dauden presoen inguruan, urruntzearen inguruan, graduen inguruan, eta hori agenda demokratizatzaile horren baitan kokatzen da. Bai, eta nik uste dut ezker independentistak luzatu behar du mezua euskal jendarteari dela indignatua gu gaude. Osea, 11 urte pasatu ondoren, 9 urte pasatu ondoren, oraindik dispersioa mantentzen da, oraindik preso gaixoa barruan daude, eta orduan esaten duguna da, aizu, genekian nolakoak zineten, baina bete zuen hitza, ez? Eta orduan esaten duguna da, norbaite pentsatzen du bakea eta elkarbizitza herri honetan posible dela egonkortzea bakarrik alde batek aleginak eginda, ez denek egin behar dugu, eta guk esaten duguna da, guk egin ditugu aleginak. Guk borroka armatua ekuazio politikotik atera dugu, desarmatu dugu erakunde bat, desagertu da eta urtu eginda nolabait ere erakunde hori, gure galdera da, zuek ze egin dezute. Zetik, hemen mundu guztiak esaten zuen eta desagertzean dispersioa bukatuko zela. Baina PPk ere bai. Orduan, nun gaude? Orduan, guk egiten dugun eskara oso eskara simplea da, aplikatu legalitatea. Eta aplikatuz legalitatea bierenak kalean egon beharko liratezke. Eta bigarrenik, excepziozko legediak eta bar neutralizatu egin behar dira. Aldatu delako egoera. Eta guretzat presoen gaiari inongo irtenbide integralik eman gabe, ez dago ziklo bat bukatzerik eta guk hori nahi dugu. Eta hala ere, ezinbestekoa izango da, herritarren aktibazioa, jendartearen parte hartzea, eta horren lekuko larun bat honetan Baionan eta Bilbon egitekoa diren mobilizazioa. Dudari gabe, presoen aferean, beste aferetan bezala, badago gauza bat egin daitekena, eta da dinamika parlamentaria arruntean egin daitekena, ero harreman politikoetan egin daitekena, ero aliantza politiketan eta bar, baina horrekin batera egon behar da mobilizazio herritarra.
Eta nik uste dut badaukagula arrazoi nahikorik esateko aski dela. Aski dela, pasatu dela 9 urte, ezin gaitezkela jarraitu halako egoera batean. Eta ez duelako zentzurik eta inongo gatazketan ez delako halakorik gertatu. Eta hori, esaten duguna da, bueno, badugu aukera bat, kolektiboak berak egin du nolabaiteko ibilbide bat. Legalidadearen bidetik, bueno, egin dezagun gauza oso simple bat, eta da, eszepziozko legediak albo batetara utzi eta aplikatu legalitatean dauden neurri arruntak eta hortatik posible izango dugu nolabait ere honi irtenbide integral bat emateaz. Euskal gaiekin jarraituz 2020 urtea ireki berri dugu eta aurten Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan hauteskunde autonomikoak izango ditugu. Bai, berriz ere. Eta bukatuko dugu legislatura hau estatus politikoari buruzko eztabaida hori berriz ere irekian utzita, ez? Eta horretaz ere aski da esateko garaia heldu zaigu. Ni aspaldi egon nintzen parlamentu horretan eta ja ez ditut gogoratzen zenbat eztabaida eta zenbat estatus politikoaren batzorde egin dira eta azken finean uzten da legislatura batetik bestera, segurazki PNVren estrategia hori delako, ez? Nik uste dut guk ezker independentistaren nolabaiteko bilakaera elektorala ikusita joera badagula, gorazko joera bat, baina egia da, 3 probintzia hauetan gauza bat gertatzen dena, eta da asko azpimarratzen dugun. Gure ustez, 3 probintzia honetan, eta Euskal Herrian orokorrean, baina 3 probintzia honetan, jendartea PNV nahiko banu baino feministagoa dela, ekologistagoa dela, ezkerrekoagoa dela, hau da, baditugula balore batzuk nolabait ere konektatzen dutenak ezker independentistaren proiektuarekin, baina egia da, alde batetik PNVek ongi kudeatzen dula bere gestio ahalmena eta jendearen beldurra, eta bigarrenik, badaude, orain arte bazegoen alderdi bat, ezkerraren izenean botoa lortzen zituna, eta gero bloke konservadoreari babesa ematen ziona, kasu honetan PSE, eta zoritxarrez ikusi dugu Podemos aurrekontuen eztabaida honetan babesa emango diola PNVri ere bai, ez? Orduan, aliantza politika horretan PNV bilatzen du bere zentralidadea. Eta nik uste dut horretaz ere hausnarketa egiteko garaia dela, ez? Eta esateko nolabait ere hemen egon behar den gobernua bat egin behar du jendearen baloreekin. Eta jendearen baloreak ez dira konserbatzaileak dira termino politikoetan, baina termino sozial eta etikoetan jendea asko zera aurreratuagoa dago PNV ordezkatzen duna baino gehiago, ez? Nabarmena da, estatus berriaren auzia inpas batean sartuko dela, legegintzaldi berria hasi bitartetik ikusiko dugu orduan zenolako garapena daukan, berriki Alderdi Sozialistak eta EAJak Madrilen lortutako akordioan berriro ere 40 urte beranduago Gernikako estatutuaren betetzea aipatzen da. Ez dakit noria batean murgilduta gauden, baina nahiko paradogikoa dirudi bi elementu horiek uztartzea. Bata inpasean sartzea eta bestea berriro ere aldarrikatzea nahiko agerikoa denean Gernikako estatutua betetzeko aukera oso gutxi daudela. Guk esan dugu eta beste gunean Koldo Mediabilan ere kontra artikulu gogorra egin zuen, hau esateagatik, ez? Baina egin duten itun hori iraganera begirako itun bada. Nik askotan esan dut, ez? Nire herrian makina herramienta egiten da, eta norbait egingo balu orain dela 40 urte kontrato bat enpresa batekin, eta 40 urte beron dago enpresa horrek kumplitu ez, eta gainera murriztu egingo balu kontratoa, eta berriz ere gerente horrek jungo balitz, administrazio konseilura esatera, beste kontratu bat dakat berdinekin, Elgoibarren ez du aguantatzen 2 egun administrazio konseilu batean. Hori da PNVek egin duna. Eta hori esatea, 40 urte beranduago, eskatuko ditu kompetentzia, ongi dago. Orain esate dute 2020an konplituko dela estatuta osorik. Ikusiko dugu, gu postuko gara, oso ongi. Etortzen den guztia, ongi dago. Baina esaten duguna da, halako itunak iraganari begira daude, ambiziorik gabeko itunak dira. Herri honetan beste erronka batzu ditugu. Mundu aldatu da, gu aldatu gara. Munduan dauden erronkak aldatu dira. Beste tresna batzu behar ditugu. Eta beraz, beste ambizio batekin jun beharko gara mai horretara. Eta nun galdera da, Katalanek mai batean autodeterminazioari buruz hitz egiten duten bitartean, gu zertaz hitz egingo dugu estatuarekin. Kompetentziei buruz. Bai, hori ondo dago, baina autodeterminazioari buruz ere hitz egin beharko dugu. Zertik guk ere arazo politiko bat daukagu, eta arazo politiko horri eman behar zaio irtenbide politiko bat, ez? Orduan, hemen nik uste dut bi dinamika daudela. Bata da zaharra,
zarkitua, beti ere azken 40 urtetan egindako ibilbideari begiratzen diona, eta nik uste dut ezker independentistaren erronka dela, nolabait ere etorkizunari lotzen dion eztabaida eta proposamen bat lantzea, ez? Eta esatea, ez, hemen behar duguna da, beste hau, erronkak aldatu direlako, galderak aldatu direlako, eta beraz erantzunak ezin daitezke izan berdinak. Eta nik uste dut PNVek momentu honetan zarkitua den hildo politiko bati atxikituta jarraitzen duela. Bai, horrekin batera, estatus berriaren auziari erreparatuta, ez tresna berriak behar direla, nekez ulertu daiteke ezker independentista kanpoan lagatzen duen akordio batek nolabaiteko ibilbide generazionala izatea 2020ko euskal jendartean. Ez daka ezanka ez burik. Askotan azpimarratzen dugu, ez? EH Bildu akordioetan dagoenean zer gertatzen da? Gertatzen da gauza bat nahiko nabarmen eta da jendeak eskubide gehiago ditu gara. Gure akordioen bidez jendeak eskubideak irabazte ditu. Zer gertatzen da EH Bildu alboan uzten denean eta PSOE eta Podemosen konpainia bilatzen denean PNVek egin duen bezala eskubidea galtzen ditugula. Eta orduan askotan esaten da, ez dago erabakitze eskubiderik eta claro, baina beste guztian adostasuna dago, ez da egia. Ez dago erabakitze eskubiderik. Ez daude euskal selekziorik, ez dago seguridade sozialik, ez dago pensio sistema publikorik, ez dago hezkuntzan kompetentzia eunetik eunean, ez daude garantia sistemarik, berma sistemarik, guzti hori galdu dugu. Orduan esaten duguna da, 2020an guk erreflexio bat egiten dugu eta da, mundu aldatu da, erronka berria daude, mundu guztiak hitz egiten du, erronka berriak daude, transizio energetikoa jarri behar da martxan, eredu industriala ere kolokan dago, hezkuntza sistema porrotean dago. Bueno, guzti hori daukagu mahai gainean. Bueno, immigrazioa hor daukagu. Egiten genuen hausnarketa zen, guazen ez gera burujabeak herri bezala, bale? Baina gutxienez eztabaida burujabe bat egin dezagun. Gizon eta emakume burujabe bezala. Eta jarri dezagun mahai batean eta paper batean zer behar dugu. Zen eta askotan eztabaidatzen da herri honetan burujabetzari buruz eta nik askotan aipatu egiten dut eta pero burujabetza zer da? Nork, zerk, non erabakitzen du. Eta gu nahi dugu dena hemen erabaki. Ez dugu nahi gugatik besteek erabakitzea, salbu guk erabakitzen baldin badugu, beste batzuk gure partez erabakitzea, eta ez dugu nahi ez estruktura politiko arrotzek gutaz erabakitzea, ez da multinazionalek gure bizitza buruz erabakitzea. Eta horregatik nahi dugu burujabetza. Lakuako gobernua eta Alduguren arteko akordioak euskal logikan edo Madrilgo logikan ulertzen dira? Nik uste dut Madrilgo logikan, nik uste dut badirela logika batzuk inposatu egin direnak, eta nik uste dut Madrilek erabakitako estrategia bat izan dela, ez? Guk kezkaz ikusi dugu, nolabait ere ikusten dugulako justo momentu historiko importante honetan, daukagunean parean gobernu bat suposatzen dena izan daitekeela Espainian egon daiteken gobernurik aurrerakoiena. Ez dago besterik. Hori hor daukagunean guk automutilaziora goaz, alor nazionalean. Eta esaten dugu, halako egoera historiko batean, PNVek ambizio nazionalari uko egiten dio. Askotan egin dio, baina momentu honetan argi eta garbi. Bale, hori da renuntzia bat. Eta gero Podemosek bi renuntzia egin ditu. Bata da defendatzeari erabakitzeko eskubidea, eta bigarrena alternatiba ezkerretik eraikitzeari. Renuntzia hori egin du, beraiek jakingo dute zergaitik. Eta hori katastrofikoa da. Nolabait ere uzten duelako jendarte hau 3 probintzietan konservadoreen eskuetan, ez? Baina kuriosoa da, zuk irakurtzen baldin baduzu, En Común Podemen egiten duen planteamendua Kataluniarentzat da guk hemen egiten dugun konfederazioaren aldeko planteamendua. Zergatik ez da posible Podemosek horrekin bat egitea, ez? Orduan, 3 errenuntzia daude eta bagaude guk errenuntziarik ez duguna egingo. Ez alor nazionalean, ez alor sozialean. Hala ere, ezker soberanistak arrisku moduan interpretatu dezake akordio horiek gauzatuta, EAJ Alderdi Sozialista eta Alduguren arteko akordio horiek nolabait jendartearen, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako jendartearen karril zentral gisa irudikatzea eta nolabait interpretatzea edo irudikatzea bai EH Bildu, bai Alderdi Popularra bazterretan geratu direla eta nolabait argumentario horrekin arrisku bat topatzea ezker soberanistaren diskurso edo praxiarentzat. Nik uste dut PNV-ren relatoa hortik jungo dela, ez? Eta berriz ere nolabait ere
karril zentralean, batzuk uste dute PNV-rekin akordioak eginda karril zentralean daudela, ez karril zentralean PNV jartzen dugu, hori egiten dugunean askotan. Orduan, esaten duguna da, karril zentralean Euskal Herriak nolabait ere ze baloretan mobitzen da, ero ze balore defendatzen ditu. Eta ez dira PNV-renak. PNV badu nolabaiteko almen bat, eta da, bueno, beste gunean aitu genuen Ortuzar esaten bere politika sozialdemokratak egiten dituztela. Ongi. Baina orduan, zein ari da mobitzen zen horabidean? Eta hau esaten dugu, ezker independentistak baloreak mobitu ditu herri honetan. Herri hau feministagoa da, herri hau ekologistagoa da, herri hau ezkerrekoagoa da, herri hau soberanistagoa da. Orduan, horrek mobitzen du mediana, jendarte honetan. PNV-ren habilidadea da, mediana horretan, berak kokatu egiten dela. Guk argi daukaguna da, hori izan daitekela nolabaiteko movimendu taktiko bat, baina ezker independentistak behar duela nola esan. Berriz ere berpiztu herri honetan etorkizunari begiratzen dion proiektu bat. Eta hori egiten balin badugu, eta balore horiekin konektatzen balin badugu, nik uste dut posible izango dela baita aliantza politika aldatzeare egunen batean. Zen eta zezentzu dauka. Ezkerretik botoa jasotzen dituztenak azkenean egitasmo konserbatzaile bati botoak ematea. Orduan, guzti hori nik uste dut legislatura honetan mobitu daitekela. Baina beti ere guk garbi daukaguna da gure egitasmotik eraiki behar dela bloke historiko bat, agerian ezkerrekoa dena eta agerian independentista soberanista dela. Eta nik uste dut horretan, Podemosek egin ditun planteamenduak eta PSOek egiten ditun planteamenduak nolabait ere umezurtz usten ari direla sektore batzuk. Eta nik uste dut gure lana izan behar dela nolabait ere egitea Bildutik fronte zabal hori nolabait ere alternatibo izango dena. Hau da, garaian polo soberanista izan zena 2.0. Eta gainera, bai, lotua, gu komentzuta gaude, herri honetan, herri guztietan bezala alternatiba behar dela. Ez dena logikoana da, inon ez da gertatzen, da alderdi berdinak beti irabaztea. Hori bai ez dela logikoa. Eta galtzen duenean botoak beste batzuk daude beraiek laguntzeko. Hori ez da logikoa. Herri hau urtetan eta urtetan sorkuntza izugarria eduki du. Guk esaten duguna da, herri honetan gure baloreekin jendeak konektatzen du. Zergatik ez ditugu hauteskundeak irabazten, hori da izan behar dugun galdera, ez? Bueno, seguraski faltatzen zaizkigulako bi elementu agian, ez? Alde batetik ziurtasuna ematea, eta nik uste PNV horrekin jokatzen du, gu gera la aventura, ez? Inork ez dakin ora, eramango gaituen bidea. Ez da egia, porque instituzio importanteak gestionatu ditu, udalak eta bar, eta ez da horrela. Eta bigarrenik, sinesgarritasun maila bat, esateko, baina ez guri gertatzen zaigula, bezik eta ezkerrari gertatzen zaigula. Ezkerran ere ustez galdu du munduaren errelato bat. Eta dedikatzen da beste gauza batzuetara. Eta ezkerrak behar du jendeari esan gauzak bestera batetara egin daitezkela. Jendea honratuki bizi daitekela, ongi bizi daitekela duintasunarekin, natura errespetatuz, genero ikuspegitik berdintasuna indartuz, aberastasuna banatuz, hori guztia egin daiteke, amalurra zeinduz gainera. Baina faltatzen zaigu nolabait ere hori edatzea, eta egia da PNVk azken urte luzeetan egin duela iraultza konservadore bat hiru herrialde honetan. Eta horrek beldurra sortzen du, eta ziurtasunaren nolabaiteko sensazio faltsu bat, oasisaren sensazio bat, eta mundu guztiak ikuste dituenean datuak argi ikusten du ez dela horrela, ez? Baina arazoa ez da PNV, arazoa gu gera. Gure lana da hori. Gero PNVk egingo du berea, baina gure lana da esatea jendeari batzuk iraganari begira daude, eta etorkizunari begira egoteko egitasmo berri bat behar du herri honek. Eta egitasmo berri horrek belaunaldi berri batek hartu behar du bere gainean, eta belaunaldi berri horrek sorkuntza lan izugarri egin behar du, alor industrialean, hezkuntza lorrean eta barrean, proiektu errepublikar bat herri honi eskintzeko. Eta nik uste hori dela gure lana. Alegia Arnaldotegik ikusten du ezker soberanista epe ertainean gobernu kudeatzaile moduan. Nik ez daka zalantzarik, badakit ezkerrean, ezkerreko sektore batzutan halako zalantzak egoten direla, ez? Eta beti danik ezker klasikoan egon den eztabaida, ez? Gobernua ez da boterea, badakigu. Baina gobernuan gauza asko egin daitezke.
gu borroka egiten dugu egunen batean gobernatzeko, bestela ez luke zentzurik izango gu izan gara mugimendu bat bezalako antolatzea. Gu izateko nolabait ere gauza baldintzatzen duen mugimendu bat, beste gauza bat egingo genuke. Guk zabaltasuna eman nahi diogu fronteari, Uruguayen bezala egunen batean gobernatzeko, eta badakigu gobernura helduta kiko ditugula sekuloako zailtasunak. Baina nik gauza bat esaten dut, guk badaukagu ere ardura historiko bat, eta da, gu gure jendeari, gure herriari, langilegoari, herritarrei, babesa eman behar diogu. Eta bere bizitza baldintza materialak aldatu behar ditugu. Eta seguraski ez dira garaiak neguko jauregiak hartzeko, badakigu, baina gauza bestera batetara egin daitezke. Eta nik uste dut, guk eduki behar dugula bakarrik xede bat, eta da, gure jendea babestea, gure herria babestea, eta jendarte justuago bat egitea. Eta hori dela gure xedea. Eta hortik aparte bestela gu ez gera ezer. Bai, aipatutako aldaketa horiek ematen ez baldin badira, edo zabaltasun hortan garatzen ez baldin bada, ikuste duzu EH Bilduk nolabaiteko pulidor efektua pairatzea? Askotan esan dugu, uste dut mediabilak esan ziala gu pulidor garela. Gauza bat hasten zaio esatea da, baina herriak pulidor maite zuen. Ez zuen bestea maite. Pulidor maite zuen, zeratik, badagolako galtzaien epika bat ere bai, klase herritarrak eta langile klaseak maite dituena. Klase herritarrak eta langile klaseak askotan galdu dugu. Eta horrek sortzen du epika bat ere bai. Eta da oso ongi, baina badira manera galtzeko manerak ere badira. Hori samamesen eta gauza bada nola galtzen duzu. Galdu duzu, bai. Baina galtzen baldin baduzu borroka egiten, bueno, bale, galdu dezakezu, ez? Nik uste dut hori dela nolabait ere PNVk planteatzen duen errelatoa, ez? Eta da, etengabean gu bigarren ara. Bueno, gu Gipuzkoan batzutan irabazi diegu, ez? Eta gure ambizioa izan behar da, irabaztea. Beraiek hau oso gaizki hartzen dute, baina gu esaten dugu, nik ez nuke egingo ere ez, nolabait ere lehia bat esateko, ez PNV kendu behar du gu egoteko. Neri gu egote horrek ez nauk eskatzen, da, zer egiteko. Zer egiteko. Zu balin badakazu nolabaiteko egitasun alternatibo bat ondo iruditzen zait. Eta gu badaukagu eta horretara joan behar gera. Baina pazientzia eduki behar dugu ere bai. Eta nolabait ere ansiedaderi gabe, porque batzutan ezkerrean eta ezker independentistan bizitu gauzak nolabait ere egunerokotasunean ematen du erabaki guztiak gure askapen prozesua zalantzan jartzen dula, ez? Eta nik uste dut horretan orientalak duten denboraren zentzua ere berreskuratu beharko genukela, ez? Gure aspirazioa da herria gobernatzea. Uste dugulako daukagula proiektu bat hobea dena jendearentzat. Eta nik esaten detena, guk esaten duguna da, hori nola lortzen da. Eta estrategia honen funtsa eta sinpletasuna zein da, jendea konbentzitu behar da. Baina gu bezala pentsatzen ez dutena konbentzitu behar ditugu. Hori nola lortzen da, seduzituz jendea, zerekin proposamenekin, jendearekin hitz eginez, eta frogatuz guk badaukagula bestera bat egiteko, gauzak bestera batetara egiteko, eta badirela alternatiba gauza bestera batetara egiteko, ez? Hor, erronka nagusienetako bat Bizkaian kokatzen da, bereziki Bilbo handian, izango du, edo badu, errezetarik ezker independentistak, bereziki EAJak bere modeloa nolabait patentatu duen eremu baten. Nik uste dut guk badaukagula erronka handi bat Bilbo handian, eta lehenik eta behin hori pasatzen da toki batetik, ez? Eta da, Bilbo da gure herriaren metropolia, eta horrela kokatu behar dugu, eta horrela mentalki hor kokatu behar gara. Bigarrenik, askotan aipatzen duguna, eta da, ezker independentistaren gipuzkoanizazioaren nahiko nabarmena izan da urteetan, eta uste dugu horrek ere gauza onak ditula, baina ez gauza esain onak ere baditula. Orduan, proiektu independentista Euskal Herrian garaile aterako da ero galtzaile Bizkaian. Baina hau da bakarrik zenbakiak egitea. Hau da, gu Bilbon, laugarren bosgarren indarra garen bitartean, proiektu independentistak ez dut, hain simplea da, ero ezkerraldean. Orduan, horrek zer ekartzen du? Ekarri behar du erreflexio hori, esan behar da, bueno, guk baditugu emaitza onak Bizkaian, baina mejoratu behar ditugu, askoz gehiago hobetu behar ditugu, hori agerian dago. PNVk 3 probintzietan bentaja hemen ateratzen digu. 1000 bozka ateratzen digu hemen. Orduan, ze gertatzen da nolabait ere gure mezua ez konektatzeko hainbat sektoreekin. Hori da egin behar dugun galderaz. Eta seguraski
galdera horretan dago nolabait ere erantzuna ikusteko nola egiten dugu erakargarriagoa proiektu independentista bat Bilbo handian, ez? Zein da jendea, adibidez, bilbotarrentzat lehenengo identitatea Bilbo da. Hori enkuesta guztietan ateratzen da. Hori kontuan hartu beharko da. Kontuan hartu beharko da bilbotarrek Bilboz oso harro daudela. Eta guri gertatzen zaiguna da, ez bakarrik Bilbon baizik eta Donostin ere bai, inor ez duela nahi izan bilbotarra ero donostiarra, oso gurizia da. Hori ez da gertatzen inun. Hori esate duzu, nola egiten dugu hori? Nik uste egin behar dela. Azterketa bat ikusteko zein dan soziologia hemen eta ezkerraldean, eta gure proiektua nolabait ere amoldatu behar da horretara. Osea, ezin dugu pentsatu besteak nolabait ere bihurtuko dira. Eta erabatetara, ni askotan pasatu naiz Barakaldo, Sestao, Portutik eta bar, eta batzutan mitina bukatu ondoren nik aldera bat egiten dio nere buruari, ez? Eta da, guk orain arte ero orain ze eskaintza egiten dio jende honi. Egiten digun eskaintza da, ia guztiak, porcentaje handi batean, bere gurasoak, bere aitonamonak, Espainian jaiotakoa dira. Bale, ez dakite euskeraz. Bale, ez dira independentistak. Orduan, gure eskaintza da, egin behar direla, abertzaleak, euskaraz mintzatu behar direla, presoen aldekoak izan behar direla, eta orduan nolabait ere gure proiektuan nengo da. Hori ezinezkoa da. Osea, imposiblea da. Egongo dira sektore batzuk egingo dena bidai hori. Baina besteek ez. Eta nik uste Kataluniako prozesuak erakutsi diguna dela, da gauza bat gure harridurarako posiblea dela, eta da, zu posible duzu izatea, espainola eta independentista. Eta guk orain arte, pentsatzen genuen, nolabait ere independentista izateko zu behar zenula nolabaiteko transformazio bat, eta lehenik hori abertzale izatetik pasatzen zela. Hori ja ez da horrela mundu honetan. Posible da jendeak nolabait ere besarkatzea proiektu askatzaileak, sentimentu identitarioa batzuk ero bestek izan da. Hau anatema bat ere bada gurean, baina nik uste eztabaida direla egin beharrekoak, ez? Bai, eta lotura zuzena dauka pultso nazionalaren egoerarekin, ez? Behin baino goietan aipatutako gaia eta bukatze aldera, elementu likidoak edo input externoak arinago iristen dira eremu metropoliarrera, ez soilik Bilbora, Donostira ere nolabait iristen direlako ziurrenik beste inora baino lehen, eta inkluso Ipar Euskal Herrian ere gertatzen den fenomenoa da, Biarritz eta Baionarekin, baina zentzu horretan horrek eta elkarrizketa osoan zehar aipatutakoak nolabait eramaten gaitu interpretatzera ere errelato nazional berri baten edo egokitu baten sorkuntza dagoela, edo behintzat ez hain lotuta 70 eta 80ko hamarkadak bitarteko errealidadera. Nik uste dut herri honetan askapen prozesua bizi izan dela 60 urtez, 60garren eta 70garren hamarkadan egon zen sorkuntza ikaragarrian herri honetan. Kooperatibak, ikastolak eta abar sortu ziren. Nik uste dut horrek eman duela onaino. Mundu aldatu da. Behar dugu bestelako norabaiteko iraultza mental bat orain. Soportatuko duna estrategia hau datozen hamarkadetan. Eta nik uste dut horretan bat, ez dugula galdu behar bistatik arazo nazionala dela estadu honetan, nolabait ere estadu honen estrukturak hankaz gora jartzen dituna. Arazo nazionala da nolabait ere arazo estrukturala estaduan. Egia da ere Euskal Herrian arazo nazionala termino identitarioetan ulertu izan dela. Jendea euskalduna da, ez da espainola, eta horre mobitzen du horretara, ez? Bueno, hori mantendu behar da, egin batean, baina egia da, jendeari hemen bartzaiola atxikimendu, esperantzarako atxikimendu berri bat, proiektu nazional errepublikar bat nolabait ere martxan jartzeko, ez? Nire askotan galdetzea dute Katalunian zer gertatu da. Katalunian gertatu dena da, elementu identitario oso txikia zela, eguneko 10, zergaitik egin da jendea independentista. Jendea independentista ulertzen duelako errepublika batekin hobeto biziko dela, ero errepublika batek ematen diola tresna gauza bestera batetara egiteko. Eta nik uste guri faltatzen zaigula hemen, momentu honetan, nolabait ere arazo nazionala mantenduz, dauden sektore ezberdinak emanzipazio prozesua bultzatzen dituztenak, klase ikuspegitik, gero pensionisten ikuspegitik, gero feministetik eta bar, guzti hori nola lotzen dugu esaten, zein izan daiteke arrazionalki
marko nazionala egoera guzti hauei irtenbideak emateko. Eta hor, ezberdintasuna du. Batzuk pentsatuko dute dela iraultza mundiala, ez duguna ikusten, beste batzuk pentsatuko dute Espainiar estadua dela markoa, eta guk zer ezberdintasun daukagu horrekin. Ez, guk esatuguna ez. Arazo eta zapalkuntza guzti horiei irtenbidea hasten emateko Euskal Herria da markoa, Euskal Errepublika da markoa. Hortara heltzen garenean, orduan izango gera hegemonikoak herri honetan. Eta azkena, alor sozialari dagokionean, kontakizun horrekin ertxiki lotua, datorren urtarriaren 30ean greba orokorra deitu du gehiengo sindikalak, eta hainbat herri mugimenduk eta eragile sozialek. Nola ikusten duzu termometroa batetik eta bigarrenik lehen aipatutako mediana hori ere hor nolabait ikusarazi daiteke? Nik uste dut mundu guztiak esaten du hotza dagoela gira, baina ni herri honetan dara urte guztietan edozein ekimen egin behar dugunean beti dago hotza. Eta gero batzutan egia da, ostasun hori frogatu egiten dela eta esate duzu, jode, hotza zegon. Eta beste batzutan pensatu duzunean oso hotza dago, sekulako arrakasta du, ez? Niretzat importantea da nolabait ere frogatzea, herri hau biziri dagoela, hori pozgarria da. Osea, askotan ezker independentista autoflagelatu egiten da, ez? Baina nik esaten dio, zu joan Europatik eta begiratu ezkerra nola dagoen. Eta gu mirari bat gera, mirari bat gera. Orduan, badago aukera bat jendea mobilizatzeko, greba orokorraren bidez, eta bar. Nik uste dut EH Bildu izango dela bakarra babestuko duna mobilizazio hori, ez? Baina horrek mediana hori ere mugitu egiten du, osea, gure batzut ez eta borroka ideologikoa behar da, lan ideologikoa, ideiaren borroka eta guzti hori, baina horrek zer ekartzen du? Mediana mugitu egiten da, eta beste egunean Aburtok galdera bat egiten zian, eta galdera nahiko maliziosoa zen, ez esaten zuen, ahora que todos estamos a favor del Guggenheim y del metro, ez, orain gertatu dena da, orain mundu guztia da ekologista. Osea, zentral nuklearrak hemen jarri nahi zituzten horiek, orain ekologista dira. Iberdrolako torrea hemen oso berdea da. Orain mundu guztia da feminista. Orain mundu guztiak esaten du, erabakitze eskubidea daukagula. Eta orain, inkluso badira enpresario nola betera aurreratu batzuk esate dutena, kontxo, langileak parte hartu behar dutela fabrika eta produzioaren plangintzetan. Hori guk orain dela 40 urte esaten genuen. Orduan, zeinek mobitu du guzti hori? Ezkerra mobitu du guzti hori. Eta nik uste dut hori izan behar dela gure lana. Greba tresna bada, eta gutxienez balio badu jendeari aktibazio maila bat emateko, eztabaidatzeko, esateko, pensionisten arazoa, kriston arazoa da, baina eske pensionisten arazoa orain daudenak pensioetan, askok oraindik pensio duina dute. Problema da, datozenak atzetik zenekin aurkituko dira, nor badago haserre bat. Eta orduan, guzti hori eman bartzaio bide bat, ez? Eta nik animatzen du jendea parte hartzera. Badakit momentu honetan eta jendarte likido hauetan jendeak pentsatzen dula, hori oso ongi landu dute, ez? Jendeak pentsatzen du daukagula osasungintza publiko bat, PNV oso jatorra delako, eroskuntza publikoa, erosegurea soziala. Eta hori eginda eta sortu da, badakigu nola, ez? Jendea antolatuz eta borrokatuz. Orduan, nik uste dut greba horrek aukera berri bat ematen dula. Bederen herri guztietan eta toki guztietan eztabaidatzeko. Eta eztabaida beti izango da sana. Hortxe, urtarriaren 30ko hitzordua, Arnaldo Otegi, eskerrik asko. Zuei, mi esker.